badago alako topiko bat Karl Krausen noit evokazio kapazitate horri buruz. Ez da noit bere ikuspegi profetiko edo aurrikusteko kapazitate horri buruz badago alako topiko bat. Ez Karl Krausek noit etortzeko zena nolabait marrastu zuela. No, claro, gai historikoki haundietan zatu da, esplikatu da beti, zera hori ez, ezaguarri hori. No, detaile xumenetan ere aurkitu dut, derrepentean bat zeuden alako analogia. Ez da, gaur eguneko problemak, bueno, beste modu batera edo deskribatzen dira eta desarrollatzen dira, baina azkenean mamia berdina dela. Eta dela alegia, eta hori da, behintzat nire interesa pertsonala da, nire mania, igual, esan dezakegu. Eta da, hizkuntza periodistikoa kasu honetan, baina orokorrean kulturaren hizkuntzak konbentzioan nolabait zeratzen baldin bada, finkotzen baldin bada edo kristaltzen baldin bada, gai izango tegera berria denaren berri emateko, berria dena deskribatzeko hizkuntza zahar batekin edo are okerrago hizkuntza topiko eginiko batekin, ezta? Eta nik uste hori oraindik ere badela problema, eta badela problema gainera non eta kazetaritzaren edo medio edo mundu mediatikoaren kasu konkretu horretan, ezta?